hartango 3 gazte gara, eta ibili gara ni, Iraultza Zurmendi, Inar Altuna eta Gorka Altuna. San Ferminetatik, Iruñatik, eta hori entxirroak horretan ibili gara egun guztietan. Izaten dire 8 zirru, eta 8 zirrutik 6 indogu korrikan. Eta hori, ganaderia importantenak esatearren Jandilla, Miura eta Cebada Gago, por ejemplo, horrik galapan induz. Ja, lehendik ibilite gauz Gorkatani, Inarrena aurten izin den lauko urtea, eta hori, ja beste igez ibili garen ez, jaukegu apurrete esperientxe eta karrera honak egin izin duz. Igez bilinen probetan eta geratu ginen estafetako kalea, ja telefonikako entradarantza. Galapan, igual batzutan jausten zara eta ez zuten ez Galapan, edo urten zuberteok egoten moduen, igual endoaz 20 segundo Galapan, iziteale 100-200 metro edo. Haukegu sustorik, Inarreri, por ejemplo, jauzin zen eta zezenak ganetik pasoiako zen, eta kriston susto hortu zauen. Gero niatxo azken egunean Miura ganaderia zezenak jota goten jozten, eta txarte jauzin nintzen eskuko azurret apurtu nagoen. Eta, sustak aukitea normala da, eroaten daurien velocidadean, eta inbeste jentegaz normalena da jauztea, eta igual zezena ganetik pasau edo lo que sea, eta sustoak badauz. Horten entxierro eta biziziten oso azkarrak, eta oso zail da bilparetan karrera honak eitea. Esate horren ganaderia bat olan bastante gogorra, esango nuke igual Jandilla edo. Bastante azkarrak izan ziren eta, potente. Beldurre kriston. Nik gauetan, por ejemplo, ez duten lorik, abestean nahi biek zauzor lo egiten daurie, ni nervioak oso txarto paseta eta bildurre gazeta ez duten lorik. Ni pentsau aurtengoak benetan entxierro oso azkarrak izin direla, mundu guzti dabil bardineko mentetan, oso azkarrean dire, beti 2.10, 2.20 egiten izin daurie denpora. Eta gehien bat, zezen honak izin dire, ez dire izin holan zezen peligrosoak asko ataketan izin daurienak, izin direla atleta totala. Ganaderia batzuk, además entrenetan dauriez bastante gehiago beste batzuk baino. Por ejemplo, La Palmosillak deko haurin ganaderian 800 metroko rekorridua eta entrenetan izin dauriezan, eta hori gertan da. Beste urte batzutan igual 2.30, 2.40 egiten izin dauriela eta igual karrera honak egiteko denpora emon, aurten iziten izinde, zezen bi igual aurrean parau, enfilaute eta denbora ezetako ez. Likido antideslizantea hori igerri dela, kurban gitxi jausten izin dire, eta horregaitik likido horren ondorioz nipe pentsau velozidadean amantzetan izin daurela geho, ez dire jausten izin eta. Hemendik asko ibilten gara, Azpeititipe asko ibilten gara, gero Nafarroa partera asko joaten gara, Estellara, Laguardiatik, Los Arcosetik, ibilite bagauz, badakigu zer direan behiek eta zekorrak. San Ferminetan eta deko txuga furrete kaiu esateale sartute da. Horten, por ejemplo, dimen inden lanko urtea bakilena, danari etxake guztau, ni pentsau dala atxineko gauze bat, ohitura azar bat, eta nik enamen partizipau, politu egon zan, polite iziten datzea zezenak hemen plazan ikustea, atxineko moduen, hemen ikusten bide gradak, zelan egon ziren atxinekoak eta errurren urtetan lortxean dan eitea.